Kaixo denoi, gaur Titan Soulsekin natorkizue, eta ikusten duzuen bezala jokoa jadanik bukatuta daukadalako berriz hastean aukera desberdinak ematen dizkit. Eta gehituko dugun bakarra da, behintzat testuak irakurri ahal izatea, ze bestela hizkuntza arraro batean agertzen dira. Eta lehenengo eta behin, eskerrak eman nahi dizkiot Josu Igoari, joku honi egin dion itzulpenagatik, eta plazer bat da berriz jolasterakoan euskaraz egin ahal izatea. Berari esker. Hori, eskerrik asko. Eta bagoaz zeurrera, ikusten duzuen bezala hasieran jokoaren mekanika, oinarrizko mekanikak azaltzen dira, ezta gezi bat daukagu, gezia jaurti daiteke, gezia gure eskuetara bueltatzeko almena ere badaukagu, eta horrez gain itzulipurdia eta botoi hori sakatuta mantenduz gero, azkarrago korreka egiteko aukera dago, ezta? Eta gatozen mamira, ezta? Az gaitezen ja titanak erailtzen saiatzen. Hau da, lehenengoa, loi bihotz, ezta? Eta ikusten duzuen bezala, esfera desberdinak agertzen dira banantzen hasten garenean. Eta logikak dio ez dela komeni bihotza ez daukaten burbuiak apurtzea, zenbat txikiago azkarragoa dira. Eta hemen sortea edukitzen nabil, ikusten duzuen bezala gauzak erraz doazela dirudienean, batzutan zailu egiten dira, hori aia akatu naute. Sortea gonda eta aurrera. Hemen ikusten duzuen bezala Shadow of the Colossuseri omenaldi bat bezala, ezta? Agertzen zaigu hauek titanak garaitutakoan gertatzen den hori, ezta? Hemen bigarrenekin hasiko gara, hau mugitua da, ezta? Azkarra da. Beraz, kubo begi ditzen da. Kontu zibiltzeko bezalakoa. Batez ere daraman erritmoagatik eta ezin duzulako erabat aurre ikusi nora doan edo zer egingo duen. Nahiko urduri jartzen hau areri honek. Eta batzutan gainera gaitasun arraro hori dauka lurrari laserra bota eta gorantz jauzi egiteko, ezta? Eta hau da erailtzeko bide normal edo naturala. Ez bakarra, baina zuzenen tiro eginez hiltzea errazagoa da gezia erakarriz egitea baino. Izan ere lorpen bat dago hori lortuz gero, ezta? Lorpen ofizial bat. Eta berez, hiru titan ikusiko ditugu, beraz, goazen azkena ikustera. Jokuko hirugarrena da. Eta hau berezitxoa da, ez bada erabat ulertzen, askoz zailagoa delako, ezta? Nik aspaldi jokatu nuenean, lehen aldiz garaitu nuenean, esan nuen, hau beste modu batera egin daiteke. Eta berriz jokatu nuenean, probatu egin nuen. Eta ikusten duzuen bezala, aukera bat orain ikusiko duzuena da. Azkenean behar duguna da, geziak izotzezko kubo hori urtzea, ezta? Eta egin daiteke gezia jaurtiz, baina beste bide hau simplea bada. Eta suposatzen da hemen orain geratzen dena, atal errezena dela. Ikusten duzuen bezala, lehen titanak bezala zera itxaskorra dauka, eta hasieran dirudena baino zailago bilaka daiteke. Horrez dakit nola ez nauen akatu, ezta? Baina tira. Kontua da, edo behar da neure gaitasuna da, errezak diren gauzak zailago egiteko, ezta? Baina benetan estua izan dela une hori, ezta? Hau zen erakutsi nahi nizuena, jokoa euskaraz dago, bere sasoian debalde eman zuten estimen, gaur egun oso merke egoten da askotan, euro batean, jokoaren itxura gustatuz gero, aukera oso ona da. Bai oso aukera bat nahi izatekotan.